Mariela, presaude? Eta goienakuak presaudete? Bai, goiena bai. Bai? Bale, basiko gara, Bale, ados atzalde ondanoi, ongi etorri gaurko ezoiko bilkurara. Lehengo puntu bezala, 2008ko abenduaren 9ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Bigarren puntua, biztanleriaren kopuru ofizialaren berri ematea. Hirugarren puntua, udaletxeko presentzia kontroleko sistemaren hornitzea eta mantentzea adjudikatzeko barne hartzen dituena, bai software maila, bai fitxaketa terminalak, kontratuaren hirugarren luzapen proposamena. 2022ko abenduaren 31an, Arrasateko udalak eta Premion Digitek etxeak udaletxeko presentzia kontroleko sistema hornitzeko eta mantentzeko kontratua sinatu zuten. Kontratua luzatu ahal izango da urte bateko beste 4 epez. Kontuan izanik kontratuaren iraupen epea bukatzear dagoela, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, Premion Digitek etxearekin sinatutako kontratua eta mantenuari dagokionez urte batez luzatzea. Bi, luzapen hori derrigorrezkoa izango da kontratistarentzat, aurrez abisatzen bazaio gutxienez hilabete 2 lehenago kontratuaren iraupen epea amaitu baino. Interbentziorik, aho batez onartzen da. Laugarren puntua, 2025ko eta 2026ko ordainsariak eguneratzea. 2025ko abenduaren 2 erabakiz, abenduaren 2ko 14/2025 errege lege dekretua onartu zen, sektori publikoaren eremuko ordainsariaren arloko presazko neurriak onartzen dituena. 2025ko abenduaren 10ko negoziazio kolektiboaren ondoren, espedienteak aplikagarri den legerian ezarritako izapideak jarraitu ditu. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, handitzea 2025ko ekitaldirako udal langileen ordainsariak. 2025ko urtarrilaren 1etik aurrerako ondorioekin legez onartutako gehienekoa. Hau da, 2024ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 2,5% konparazioaren 2 aldietarako, bai langile kopuruari, bai aintzinatasunari dagokionez, homogeneotasuna mantenduz. Bi, handitzea 2026ko ekitaldirako udal langileen ordainsariak, 2026ko urtarrilaren 1etik aurrerako ondorioekin legez onartutako gehienekoa. Hau da, 2025ko abenduaren 31an indarrean zeudenekiko 1,5% konparazioaren 2 aldietarako, bai langile kopuruari, bai aintzinatasunari dagokionez, homogeneotasuna mantenduz. Hiru, aplikatzea 0,5%ko ordainsari igoera gehigarri eta finkagarria, hau da, 2025ko abenduaren 31an indarrean dauden ordainsarien aldean, baldin eta 2026ko KPI-aren aldaketa 1,5%koa edo handiagoa bada. Igoera hori 2027ko lehenengo hiruhilekoan ordainuko da. Ministroen kontseiluak onotsiko duena 2026ko urtarrilaren 1etik aurrerako eraginez. Aplikatzea 2025ko eta 2026ko ekitaldiei dagozkien ordainsari egoerak 2026ko urtarriletik aurrera. Ordaintzea 2025ko ekitaldiari dagozkion atzerapenak 2026ko otsailean zehar. Interbentziorik, aho batez onartzen da. Bosgarren puntua, 2026ko araudi plana onartzeko proposamena. Legez, herri administrazioek urtero araugintza plan bat argitaratuko dute. Bertan, hurrengo urtean onesteko aurkeztuko diren erreglamendu ekimenak jasoko dira. Plana onartu ondoren, gardentasunaren atarian argitaratuko da. Araudi planaren xedea da urtean onartu nahi diren ordenantzen plangintza egitea. Ez du arau baliorik. Segurtasun juridikoan eta gardentasun printzipioan oinarritutako jarduera bat da. Horiek horrela, pertsonen batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, 2026ko araudi plana onartzea. Bi, araudi plana udal web horrian erakusgai jartzea. Interbentziorik, Kepa Urteaga. Arratsalde on danori, eta ongi etorriak urteko lehenengoko batzorde honetara. Pixkatxo bat araudi planaren arira esplikatu nahi ginen, hau urte hasieran onartu beharreko gauza badala, eta aurten 15 araudi edo ordenantza aurrikusten ditugula bai berritzea, modifikatzea, derogatzea, eta behar diren berrikuntza guzti horiek ematea, ezta?
eta ezinbestekoa da, hori gaur egungo realitateari egokitzeko guk gaur egun dauzkegun ordenantzak. Pixkatxo bat aitatuko ditu garrantzitsuenak, edo behintzat aurre ikusten ditugunak garrantzitsuenak izan daitezkela, eta hasiko ginateke parte hartzea arautuko duen ordenantza berriarekin. Orain arte ez daukogu, eta uste dugu ordenantza hori estrategikoa dela herritarrak ahalduntzeko eta gobernantza eredu berrietan sakontzeko. Parte hartzea beti uste dut azkenengo legealdi guztietan danok berbain dugula parte hartzeaz, parte hartze moduetaz, aurrekontuetaz, beste, eta ordenantza uste dugu dela garrantzitsuena, bintzat lehenengoko pausua hori dana bermatzeko, eta hori izango da horietako bat. Beste bat eta bastante garrantzitsua izango dana zirkulazio eta herri barruko bideen ordenantzaren eguneratzea. Hori gutxi gora bera uste dugu ordenantza hau zaharkituta dagoela, eta ordenantza honen puntu garrantzitsuetako bada azken aldian oso bogan egondan mugikortasun pertsonaleko ibilgailu eta ezberbaiten dau, eta legea bebai aldatu inda, patinete elektrikoak eta horrelako gozetaz, eta ordenantza honek berbaingo da bere bai abiadura orokorri buruz, eta beste hainbat esparruetan ere eukiko ditu inzidentzia, eta trafiko legediak ezarritako aldaketak bertan ez ditulako txertatu. Ordenantza berriak gure kaletako bizikidetza eta mugikortasuna hobetzea izango du helburu, eta herritarren beharrak eta gaur egungo araudiaren eguneratze beharra uztartu egingo ditu. Honetaz aparte, TAO eta kale garbiketaren ordenantzak aldatzea aurre ikusten dugu, eta lehenengo eta behin esanin beharra dago TAOren arira, mugikortasun plana 2025an onartu genuela, eta hor bertan trafikoa eta aparkalekuaz gain, indarran dagoen TAO sistemaren funtzionamenduak ere, 3 urte pasau dira hasi zanetik, eta uste dugu hobetu daitezken gauzak ja identifikatuta dauzkagula, eta horiek aldatzera joan inbarko ginatekela. Horregatik aurre ikusten dugu hori. Eta ordenantza hau modifikatzea. Baita ere esanin behar da, 2027an amaitzekoa dela zerbitzu kontratua, eta orduen garrantzitsua dela TAOren ordenantza eraginkor bat eta berri bat idaztea, zerbitzu kontratu berria edo dana datorrela, 2027an ja dana finkatuta eukitzeko eta berria martxan jartzeko. Eta tartian ere kale garbiketa ordenantza dago, 2016an onartu zen kale garbiketa ordenantza, eta agerian dagoenez, garbitasunean eragin txikia izan du ordenantza honek, eta prozesuan zehar adierazpen askatasunari lotutako hainbat kexa eta emendakin egin ziren, bere egunean ordenantza hori martxan jarri nahi zanean, eta herriko garbitasunerako arau eta bete behar eta konpromiso berriak jasotzea aurre ikusten dugu, uste dugu derrigorrezkoa dela. Eta hori datorrenean parte hartze bat bai egongo da, eta uste dugu oso garrantzitsua dela kale garbiketa ordenantza hau. Eta garrantzitsuenekin jarraitu, hileta zibilen eta udaltzaingoaren araudiak eguneratzea aurre ikusten dugu. Lehenengo eta behin, hileta zibilenean, 2010an onartu zen araudi hori, 2012an aldaketa batzuk egin zian, baina azken 15 urtetan gizartean hainbat eta hainbat aldaketa egon dira, eta horietako bat hileta zibilak egiterako orduan, hainbat eskaera dauzkegu herritarren partetik, leku duina eta goxo bat eukitzeko herrian horrelako hiletak ospatzeko edo egiteko. Orain arte espazioa beti izan da kalean, Aldai Parkean, eta uste dugu garrantzitsua dela beste espazio bat aurre ikustea, eta tartean daukogu, danok dakigun San Francisco Elizaren
erosketa dauela tartean, eta leku politx bat eta goxo bat izan daiteke horrelako ekitaldiak aurrera eramateko. Eta bukatzeko, bintzat nik 15-etik hauek aitzatu dingo ditut bakarrik, eta bukatzeko udaltzaingoaren araudiaren eguneratzea izango da. Eta azken urteetan, gertuko udaltzaingo eredua esartzeko hainbat neurri hartu ditugu, besteak beste, gure lanpoltsa propioa lehenetsi dugu, eta Arkauteko lanpoltsa bateratutik atera inginen legealdia hasieran. Adibidez, hori da, horietako bat. Norabide horretan, Debagoieneko lanpoltsa bateratua lantzen ari gara, Debagoieneko hainbat herriekin, eta uste dugu eredua bertakoa eta gertukoa izango den eredu bat lehenestu inbar dugu bertako herriek eta Debagoieneko herriek. Hau epe labur ertain batetan prest izatea espero dugu, lehenengoko aurrelanketan bukatzen gabiltza, eta gertuko eredu honetan sakondu nahi dugu gure eskumenen artean dauden aldagai guztiak txertatuz. Beraz, hori izango da udaltzaingoen araudian parte garrantzitsu bat, eta beste bat, Eusko Jaurlaritzaren 24/2024 dekretuak esartzen digun udaltzaingoen armak eramatea behartzen gaituen dekretu hori, eta hauek erabiltzeko araudia bebai prestatu egin behar da. Udal gobernuak behin eta berriro defendatu du udaltzaingoak ez duela beharrezkoa armarik izatea beraien funtzioa betetzeko, eta gai honetan udaleko enpresa komiteak ere bat egiten du honekin, baina udala behartuta dago bai ala bai legeak esartzen duena ezinbestean betetzera, eta ondorioz hauek alik eta gutxien erabiltzeko eta araudia osatu nahi dugu bete beharrak eta bermeak ezarriz. Gehien bat garbi daukagulako nobedade bat izango dela herrian eta ondo implantatu behar dela. Eta honekin, pixkatxo bat garrantzitsuenak aitatu ditut, eta horiek izango dira araudi berriak hurrengoko urte honetarako. Eskerrik asko. Beste interbentziorik, Ander Garai. Bai, atzalde ondan hoi. Guk alde bozkatuko dugu, araudi plana da, eta da gai tekniko bat, derrigorrez onartu bidala gero nahi bada ordenantzak moldatzia, ez nahi dut, ez da derrigorrezkoa proposatzen dien 15 ordezkatzia, aurreko urtean 8tik 7 gutxienez geratu ziren bebai. Ez erraldatu gabe, kepak esplikau da, zirkulazioaren ordenantza, aurreko urtean bebai onartu gauen hemen otsaieko plenuan araudi planian onartzia eta urtia pasau da eta ez da moldatu, orduan esan dutena da, hau dala mero tramite mero bat, ze hau gabe ezingo zan aldatu horrek ez dago esan nahi, ordenantza horiek aldatuko dienik, eta gero banan landubiko dala, eta gero orgu bakoitzian esango dugu gure iritzia zein dan, baina ulertzen dugu hasierako tramitea izanik, gure aldetik ez dagoela inongo arazorik, eta alde bozkatzen dugu. Eskerrik asko. 2026ko araudi plana onartzeko proposamenaren alde, hau batez onartzen da. 6. puntua, alkatearen ebazpenen berri ematea, eta 7. puntua, galde eskaerak. Joana Sánchezek itzaskatu daulen, hasi que aurrera, Joana. Hau atzaldeon guztioi, eta eskerrik asko hitza emateagatik. Daukot gauza bat argitzeko, eta Joan Sanurteko azaruan osoko bilkuraren kuadroei buruz hitz egin zan, eta momentu horretan ez nintzen ondo esplikau, eta gaur pixka eta azaltzien nahi neban, ez? Gogoratzen baldin bozue, gehienok gogoratuko duzue, aurreko legealdixan, ni berdintasun batzorde burua izan nintzen, eta, 4 urte horietan, kulturatik komentauz oskuen 3 kuadro zela, bat gizonezkoa eta 2 emakumezkoena, eta, batzordera eruan nitsuan, eta han adostu ginuan danon artian kuadro horrek aztertzia ez jakitzeko aber, ze 2 emakume horrek zentzu zian, aber arrasaten zehoz famatuak edo izango zian, da, adostu zan eruatia aztertzea. Bakigu danak, kuadroak eta lako gauzak aztertzeko denbora behar dela,
Eta, bueno, denbora pasau zan, denbora asko pasau zan, legealdi xabe aldatu zan, eta bueno, aldatzerako legealdi xa, bai, denbora segi zan, pasatzen, eta, bueno, nola hemen azaruan jason urtean, berbain ginoan kuadro horretan, jarri nintzen, tailerrakin jarri nintzen kontaktuan, berreskuratu ditut kuadruak, ja dagoeneko udaletxean da, eta, bueno, esatia, bai, azkenian, kuadro horrek eruatia aztertzera izan zala batzordeko adostasun bat danon artian hartutakoa. Eta hori izan, ja udaletxean da, eta hori, eskerrik asko. Bai, ados, eskertzen da, Joana, eskerrik asko. Beste galdezka erarik, bukatutzat emango dugu, ezoiko batzarrau.